Kaixo, ongi etorria, kanguru olinpiadako problema zailenak egiten hasiko gera. 21. horrela dio. Untxi batzuk eta kanguru batzuk zirkunferentzia batean kokatuta daude. Oran, zirkunferentzia batean daude. 3 untxi daude guztira, beraz, 3 bakarrik, eta ez daude 2 untxi geldirik beste untxi baten ondoan. Orduan, untxiak nola daude banatuta, eta ez daude ondoan. Orduan, izango izateke untxi bat, beste untxi bat, eta beste untxi bat, ezta? Buelta osoan. Jarrai dezagun. 3 kanguru daude beste kanguru baten ondoan. Zein da zirkunferentzian egon daitekeen kanguru kopuru handiena? Ez dakigu zenbat kanguru dauden, baina badakigu 3 kanguru daudela beste baten ondoan. Orduan, nik jartzen dut kanguru bat eta kanguru bat, zenbat daude ondoan? 2, honek hau duelako eta honek hau. Nik jartzen dut horrela, 3 kanguru daude bat bestean ondoan. Honek hau du ondoan, honek hau du ondoan, honek hau du ondoan, orduan 3 daude. Zer gertatzen da jartzen dut horrela? Hemen daude 2 kanguru ondoan, hemen daude 2 kanguru ondoan, 4 daude orduan. Orduan, derrigorrez honek egon behar du. Zera, besteak bikoitiak dira. Orduan, jarrikoan dituzke 3 ondoan, eta beste kanguruak ez dute ondoan beste kangururik. Orduan, banatuta jarri beharko ditugu. Orduan, erantzun zuzena zein da? 5 kanguru daudela gehienez. 22. problemak honela dio. Inurri bat triangelu aldekide baten aldeetatik doa. Horrean, 3 aldeak neurri berdinakoak dira. 3 aldeetan zehar bidaiatzen duen abiadura 5 cm minutuko, 15 cm minutuko eta 20 cm minutuko da. Irudian agertzen den bezala. Hemen dihoa 20 cm-ra, hemen 5 cm minutuko eta hemen 15. Zein da inurriak triangeloaren perimetro osoa zeharkatzeko izan duen batez besteko abiadura cm minututan? Hau, abiaduraren formulakin egin daiteke, ezta? Badakigu formula zen denez, abiadura da espazioa zati denbora. 3 espazioak berdina dira, jarriko dut horrela. Eta ez dakigu zen baden bidea, baina bakigu dela isa, ezta? Isa. 3 berdina dira. Orduan, egindako bide guztia zen bada 3 isa. Orduan, jarriko genuke horrela, ezta? Abiadura da 3 isa. Orduan, jakin badugu denbora guztia zen baden. Zenbat pasa duen hemendik honea egiten? Zenbat denbora? Adibidez, hemen. Baldin badikoa 5 cm minutuko. Nik uste badakizula, hau eraldatu daitekela, ezta? Iten badugu bietan biderte eta biderte, V biderte da E. Eta biak zatitzen baditugu V-ekin, gehituko ditzateke E zati V. Erabiliko dugu formula hau, ezta? Denborarentzat. Orduan, zenbat denbora pasadu hemendik horrea? Izango litzateke T bat, eta da, espazioa isa da, zati abiadura 5. Eta hemen, zenbat denbora pasadu? Isa eta abiadura 15. Eta T3, hirugarrena, izango litzateke espazioa zati abiadura dela 20. Orduan, guztira zenbat denbora pasadu? Zenbat minutu? Jarriko genuke horrela. Guztia, totala. Isa 5, gehi isa 15, gehi isa 20. Jartzen badigu denei izendatzaile berdina, batuketa egin ahal izateko, dela 60, multiploa. Orduan, hau 12kin bidertu behar dugu, goikoa ere bai. Hau 4kin, eta hau 3kin. Zenbat gaitzi zego orduan? 19 isa 60. Hori da, denbora. Orduan, ibarko dugula da, zati denbora. 19 isa 60. Hau egiten da erantara. Nik dut 3 isa, zati 19 isa 60. Bihurtzen dut biderketa moduan, erantara, 3 isa bider eta alderantzizko jartzen dut, 60 hemen isa. Zenbat izango litzateke? 180 isa, 19 isaren, baina isak
simplifikatu daitezke. Bidertzen eta zatitzen, orduan abiadura zer izango litzateke 189 zentimetro minutuko. Badago erantzun hori? Bai, ez da, C. Orduan, C izango litzateke. Erantzun zuzena. 23. problema. Edurrezurik 7 ipotxentzako xake lehiaketa bat antolatu zuen, non ipotx bakoitzak beste ipotx guztekin joko bat jokatu zuen. Astelenean, marmartik joko bat jokatu zuen, mukizuk 2, lotik 3, lotxatik 4, zoriontzuk 5, eta jakintxuk 6 joko jokatu zituen. Zenbat joko jokatu zituen xamurrak astelenean? Hemen informazio asko dagoenez, ondo antolatu behar dugu dakigun guztia. Orduan, modu errez bat izan daiteke denak jartzea zirkuluan, diagrama bat osatzeko eta geziekin loturak egiteko. Izan daiteke era hontara. Bat, 2, 3, 4, 5, 6 eta xamurak ez dakigu. Orduan, hasi gaitezke era hontara. Jakintxuk zenba ditu? 6 jolastuak, ez da? Orduan, jolastu beharko du. 1, 2, 3, 4, 5, honek kontra ere bai, denen kontra jolastu behar du. Horrek, zesan nahi du? Jakintxu ja egin ditula 6ak, marmartik berea ere bai. Orduan, ez dugu gezi gehiago jarriko marmartira, zeia bat badu. Hasiko gera, orain zoriontzutik, hone dituelako 5. Orduan, bat badu, batez ezkio, beste 4, horra jarriko dugu. Honea, 1, 2, 3, hone ezin du joan, beste 4, eta 4. Orain, zoriontzuk 5ak baditu, mukizuk 2ak baditu. Urrengoa lotxati da, 2 ditu. Zema falta zaizkio 4 arte, beste 2. Orduan, hauen kontran ezin duenez, ingo da, bat honea eta bestea horrea. Beraz, lotxatik 4 gezi baditu, lotik ere bai 3, eta orduan, xamurrak ezin du jolastu, gehiago. Zergatik, denak ja badituzte jolalastutako partida guztiak. Ondorioz, xamurrera zenbat iritsi dira? 1, 2, 3 gezi. Orduan, erantzuna izango litzateke C. 3 partida jolastu dituela. 24. problema. Elisak eskualdeetan batetik 9 zenbakiak idatzi nahi ditu, irudiak erakusten duen eran, hemen azaltzen den bezala, alboko 2 eskualdeetan zenbakien biderkadura 15 baino handiagoa izan ez dadin. 2 eskualde elkarren albokoak direla esaten da, baldin eta ertz komuna badute. Orduan, 2 hauek albokoak dira, bai, ertza dutelako. 2 hauek, bai. 2 hauek ez, dute erpin bat, baina ertza ez. Hori di albokoak. Zenbat modutan egin dezake hori? Lehenengo egin barko duna da, modu bat lortu eta kombinazioak egin, ezta? Ditugu batetik 9 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9. Hemen problema zein da? 15etik ez dula pasa behar. Izan behar da, 15 baino handiagoa ez. 15 bai, baina 15 baino handiagoa ez. Orduan, hemen ze jarriko dugu? Ze adiaterak berekin bidertzen. Nik hemen erdian ez dut jarri 4. Ze 4 bider zerbait, ja pasako naiz segurazki. 4 bider 5, 4 bider 6. Orduan, jarriko dugu hemen erdian alden txikiena. Izango da, 1. Eta beste arazoa da, 8 eta 9 batekin bidertu behar dugula, beste guztiekin pasa egiten gera. Orduan, batekin bidertzeko modu bakarra, izan daiteke hemen jartzea adibidez 8 eta hemen 9. Eta ez dute ikusten, orduan, hauek kendu ditugu, orduan ez ezkigu hauek. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen problema da, erdian ze jarriko dugun, eta hemen ere bai, ze biekin ari da bidertzen. Honek ez dugu problema batez, ze batekin bidertzerakoan ez dago arazorik. Orduan, 2 erdian jarriko genuke segurazki eta 3 ere bai, ez? Hori dira txikienak, orduan jartzen badugu hemen 2 eta hemen 3,
Orain, beti bezala, handiak ikusi behar dugu nun jarri daitezken. 6 jarri daiteke hemen, pas egiten gera. Beraz, horre dijoa. 7, noski pasiten da, horre dijoa. Horren, derrigorrez, 6 eta 7 bikin joan behar dute. Eta 3kin, bestia bi hauek, ez da, 4 eta 5. Horren, lortu dugu kombinazio on bat. Bat behintzat badago. Zenbat aukera desberdin daude? Horren, egin dezakegu erauntara. 6 eta 7 aldatu daiteke, 2 baldin badago erdian, 3 erdian baldin badago 5 eta 4 aldatu daiteke, eta 9 eta 8 ere bai. Orduan, 3 hauek dira, ezta? Goikoak aldatzen ditugu, erdikoak aldatzen ditugu, bekoak aldatzen ditugu. Orduan, goikoak, erdikoak, bekoak. Aukera bat izan daiteke, horla ustea, ezta? Oida bat. Bigarren aukera zein da? Bigarren aukera da, goikoak aldatzen ditugu. Trukatzen ditugu, eta bestera berdin uzten dugu. 3. aukera, erdikoak mugitzen ditugu, lekuz, 9 eta 8. 4. aukera, bekoak trukatzen ditugu, 4 eta 5. 5. aukera, 5. aukera izaiteke, trukatzen dut hau, eta hau, biak. Horran, goikoa, bakatu hemen, goikoa, eta erdikoa. Kenduko dut hau. 6. aukera, goikoa eta bekoa. Goikoa eta bekoa. Badago aukera gehiago? Bai, ezta? 7. aukera, izango izateke, erdikoa eta bekoa trukatzea. Badago 8. bat? Bai, goikoa, erdikoa eta bekoa denak trukatzea. Izango izateke, beste aukera bat. Horran daude, 8 aukera desberdin. Badirudi hau dela, ezta? Baina konturatu zea irauli dezakegula. Hau da, 5, 3, 4 gora eta 7, 6 behar. Orduan, era hortara egiten badugu, beste 8 atako liateke. Ezta? Buelta ematen badugu, hasten bagia kombinazioak egiten, beste 8. 8 horrela eta iraulita beste 8. 8 eta 8, erantzuna izango izateke 16. Eta horrela maituko genuke problema. Bideo honetako azken problema, 25. Martin ilara batean geldirik dago. Ilaran dagoen pertsona kopurua 3-ren multiploa da. Bere atzean duen adina jende duela aurrean konturatzen da, orduan behar erdian dago, aurrean eta atzean kopuru berdina duelako. Bi lagun ikusten ditu. Biak bere atzetik ilaran zutik. Bata 19. postuan eta bestea 28. postuan. Ilarako zein posiziotan dago Martin? Orduan, Martin erdian baldin badago, esan nahi du aurrean dituenak eta atzean dituenak kopuru berdina baldin bada eta 3-ren multiploa baldin badozoa, argi dago izan behar dula bakoitia. Hemen zenbaki bat eta hemen zenbakia berdina baldin badira gehi bat, bakoitia da. Badakigu orduan 3-ren multiploa dela eta gaina bakoitia. Ze hau gehi hau bikoitia da, gehi bat, bakoitia. Hasiko gera orduan, datua jartzen. Hemen dago nunbaite, beratzean, 19. eta hondik atzago 28. Orduan, derrigorrez, egon behar du, 29 edo gehiago. Orduan, aukera daude, izan daitezke 29, bakoitiak, 31, 33, 35, 37, hauek dira, ezta? Orain kenduko ditugu 3-ren multiploak ez direnak. Ez da, hau ere, ez da, hau bada, jarraituko dugu 41, 43, 45. Hau ez da eta ez da. Orduan, edo 33 dira, edo 39, edo 45, bueno, ikusiko dugu zein den. Guazte pentsatzea, 33 direla. 33 baldin bada, bera erdian egoteko, egon behar du aurrean tatzean kopuru berdina. Horren emarko duteke hemen 16, guztira, gero dago bea, eta atzean beste 16. Eta beha izango zateke 17. Eta aukera bat. Horren, 17 agertzen da. Jartu ezagun urrengoa, 39 baldin badira,
Bere aurrean daude 19, atzean beste 19 eta be izango zateke 20garrena. Baina hori ezin da izan, ze 19garrena dago bere atzean, bere ezin da izan 20garrena. Orduan, soluzio bakarra, hau da, 33 izatea. Eta bere posizioa 17garrena. D izango zateke erantzun zuzena. Eta horrela amaituko genituzke azalpenak. Bideoa lagungarria izan zaizulakoan beste bat arte. Agur!